Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur martxoaren 23a da, asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 3 garraiolarien sindikatuak sektorean duten egoeraren berri eman eta euren aldarrikapenak helarazi dien Nafarroko gobernuko ordezkariei. Elkartaratzeak Leitzan eta Berriozarren 2022ko bigarren lan heriotza salatzeko. Elinet larrialdietako mugaz gaindiko proiektuak azken simulazioa egin du Dantxarinean. 2022-2023 ikasturterako lanbide heziketaren eskaintza hasi egin da berriro eta Nafarroa Europako helburua hurbildu da lanbide heziketako ikasleen 40%. Sakana kooperatiba enpresako langilek elkartaratze egin dute lakuntzako lantegiaren ondoan aurrekoan bertan hiltzen lankidearen heriotza salatzeko. Nafarroko gobernuko lehendakariak iragarri duenez Tuterak lanbide heziketa industrialerako instalazio berriak izango ditu. Haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako ikastetxeei zuzendutako eskola baratze ekologikoak programak izen emateko epea ireki du apirilaren 13 arte. Koronavirus kasu arinak eta sintomarik gabekoak ez dira isolatu beharko astelehenetik aurrera. Maiatzaren 6an amaituko da zirkulazio zerga borondatez ordaintzeko aurtengo epea eta 10.400.000 euro emango dizkio Iruñeko udalari. Kaparrosoko etxea prest dago 17 migratzaile eta errefuxiatu hartzeko. Nafarroko patxaranak 80ko hamarkadan elorri beltza etxekotzearen alde egin zutenean lana omendu du. Amaitu dira Kasedako Sanzoilo ermita berritzeko lanak. Izaskun Igoak Zigako Gazteak irabazi du 5. poesia lehiaketa Donostia kultura hotza bazkatzen lanarekin. Hiru garraiolarien sindikatuak sektorean duten egoeraren berri eman eta euren aldarrikapenak helarazi die Nafarroako gobernuko ordezkariei. 9 egun daramatzate greban. 3 sindikatuak lehen kontaktua izan du Nafarroko gobernuarekin garraioaren sektoreak bizi duen egoera jasangaitzari buruzko ikuspegia jakinarazteko aukera izan dute eta baita garraiolari autonomoak bere jardueran jarraitu ahal izateko eta desagertu ez dadin hartu beharreko neurrien zerrenda ere. Hasitako harremanek fruitua emango dutela espero dute sindikatutik. Oraingoz Nafarroko gobernuko arduradunek konpromiso hartu dute sindikatuak egindako proposamenak aztertzeko. Sindikatuko zenbait garraiolari Nafarrek parte hartu zuten astelehen arratsaldean Nafarroko garraio saileko arduradunek Tradisnako eta Aneteko ordezkariekin izandako bileran. Garraioaren egoeran sakontzea espero zuen hiruk baita arazoa konpontzeko hartu beharreko ikuspegian eta neurriaten ere, baina Nafarroko gobernuak alde bakarrez erabaki zuen bilera bertan bera uztea. Hiruk nahiago izango zuken aldebiko bileran aldarrikapenak helaraztea, baita oraingoz asteleheneko bileraren egindako proposamenekin eta hartu emanekin konformatuko da. Bilera horretan gutxienez foru administrazioak sektorea laguntzeko zer egin dezaken eta nola jokatu dezaketen adierazteko aukera izan zuten. Elkarretaratzeak Leitzan eta Berriozarren 2022ko bigarren lan heriotza salatzeko. CGT, SK, ELA, LAB, Steilas, N eta 3 sindikatuek elkartaratzea egin zuten atzo arratsaldean Leitzan eta Berriozarren. Azken lan istripua salatzeko, bigarrena Nafarroan aurten eta 13. Euskal Herri osoan. Nafarroko gobernuari eta lan departamentuari laneko heriotzen aurrean utzikeria leporatzen dieten. Gaurkoan hemen jutantu gara Berriozarren 7. Leitzan ere bertze elkarretaratzea dago, salatzeko egondako azken lan istripu hilgarri honetan, eta baita ere pixkot exigitzeko estamendu diferenteei ere Nafar gobernuei eta lan ikuskaritzari beraien ardua ere beraien gainean hartzeko eta horrelako gehiago gertatzeko. Nafarroan dagoeneko urte honetan bigarren hildako da lan istripun ondorioz eta Euskal Herri mailan 13. Eta erantzule agizgarbiak eta denak badakizkigunak hor daude. Eta ez baldin bada deus egiten, ere errandako Nafar gobernua eta lan ikuskaritzak beraien
bete beharrak ez dituzelako betetzen da neurri handi batean, eta azkenean ere badakigulazko enpresan beraien etekinak handitzetan lan erritmo basatien bitartez egiten delako, eta langile kopuru gutxiarekin, presiopean, eta horrek ondorio garbiak ditu, eta adibidez azkeneko lan istripu kasu honetan, egizgarbia da, lantegi horretan, azken 4 urtetan, 4 hildako egondu direla. Horrelako kaso batin, orain arte, inongo erantzunkizunik ez egotea, haunitz erraten du ze nolako interesak bat jiren, ze lehentasun maila duen langileon osasuna, langileon bizitza estamentuei, eta azkenin beraien lehentasuna garbi dago dela dirua ematea enpresariei, inongo kezkarikan langileen ez bizitza, ez osasuna eta baldintzetan ere. Elinet larrialdietako mugaz gaindiko proiektuak azken simulazioa egin du Dantxarinean. Remirez lehendakariordeak 3 eskualdeen artean hartutako koordinazioa baloratu du, besteak beste heliportu berrien eta baliabideen geolokalizazioaren bidez erantzuteko denborak murrizteko. Nafarroko gobernuak babes zibilaren eta larrialdien bitartez Eusko Jaurlaritzako Osakidetzako larrialdiekin Akitania Berriko, Kosta Baska, SAMU 74A ospitaleko zentroarekin eta Nasuginzarekin batera, larrialdietako simulakroa egin dute Dantxarinean, Elinet mugaz gaindiko proiektuaren esparruan. 3 eskualdetako larrialdi zentroen arteko erantzunaren eta koordinazioaren eraginkortasuna egiaztatzeko salgai arriskutsuak garraiatzeko ibilgailu baten eta bidaiariak zeramatzan autobus baten eta hainbat biktimaren, hau da 4 hildako, 6 zauritu larri eta 10 zaurituarin arteko talkaren ondorioak simulatu dira. Ariketan 75 pertsona baino gehiago parte hartu dute, bai plangintzan, behaketan eta kudeaketan, bai intzidentearen esku hartzean. Nafarroko gobernuaren aldetik babes zibileko teknikariak, suhiltzaileak, foruzaingoa, ospitalez kanpoko larrialdi zerbitzuko eta lehen mailako arretako, Urdazubiko osasun zentroa, langileak, figuranteak, hau Nafarroko osasun eskola teknikoaren itxuraz eginez, eta voluntarioak aritu dira biktimei arreta emateko. Pirinio Atlantikoetatik eta Euskal Autonomia Erkidegoetik berriz, SAMU 74a eta Osakidetzako larrialdietako profesionalek hartu dute parte urren ez urren. Era berean, karpa bat jarri da lanpostu mediko aurreratu gisa altxatuta, bertatik osasun langilek biktimei arreta eman diete eta helikopteroz edo ambulantziaz ebakuatzeko prestatu dituzte. Aginte postu aurreratuak lurralde parte hartzailetako larrialdiak koordinatzeko aretoekin lankidetza estuan larrialdietako baliabide eta baliabide tekniko guztiak kudeatu ditu. Jarduera proiektuaren 5. ekintzaren barruan kokatzen da. Ekintza horrek baterako simulakroen garapena eta hoien ebaluazioa eta analisia jasotzen ditu aurreko protokoloak eta tresnak hobetzeko eta eguneratzeko. Nasuginzaren bidez, Nafarroko gobernuak aplikazio bat garatu du, proiektuko bazkidek eskura dituzten baliabideak ezaugarriak kokapena eta etorkizunean erabilgarritasuna konsultatu ahal izan ditzaten. Gainera, biztanletatik referentziazko ospitaletara eta hurbilen dauden ospitaletara joateko denborak kalkulatzeko aukera ematen du. Bai ambulantzian, bai helikopteroan, bai ambulantzian helisuperizietara joateko. Eta helisufizietatik helikopteroz erreferentziazko ospitaletara joateko. Helburua da aire bidezko larrialdi zerbitzuen irisgarritasuna hobetzea. Larrialdietan edo hondamendietan erantzuteko denborak murrizteko, bai arreta zerbitzuak gunera iristean, bai ospitaletara eramatean. Horretaz gain, babes zibilerako ospitalak eta larrialdi zentroak identifikatu dira, baldin eta laguntza gaitasuna, kokapena eta funtzionaltasuna direla eta proiektuan sartutako eremu geografiko osorako asistentzia referenteak badira. 2022-2023 ikasturterako LH-ren eskaintza eginda berriro eta Nafarroa Europako helburura hurbildu da lanbide heziketako ikasleen 40%. 31 ziklo eta programa berri egongo dira eta guztira 6.020 plaza presentzial eskainiko dira.
2022-2023 ikasturterako lanbide heziketako hezkuntza eskaintza 31 ziklo eta prestakuntza programa gehiagotan hasiko da Nafarroan. Hau da, 13ko urte arteko hazkundea izango du. Nafarroko lanbide heziketako ikastetxen sarea guztira 6.020 plaza presentzial eskainiko ditu eta hoietatik 485 sortu berriak dira. Hoiei beste 480 plaza berri gehituko zaizkie online prestakuntza modalitatetan eta horrek 975 plazako hazkunde globala ekarriko du. Eskaintza osoa formatu dualean izanik. Guztira lanbide heziketako 157 ziklo eta prestakuntza programa, hau da 273 unitate eskainiko dira, 24 lanbide arlotan eta beraz, Nafarroa da estatuan diversifikazio handiena duen autonomia erkidegoa. Lanbide heziketako eta arte plastikoko eta diseinuko eskaintza hezkuntza kontseilari Carlos Jimenok eta departamentuko lanbide heziketako zuzendari nagusia den Tomas Rodríguez Garrazak aurkeztu dute. Biek nabarmendu dute Nafarroa aurrerapen garrantzitsua egiten ari dela lanbide heziketako Europako mailetara, eta hoien helburu ikasleen 47%ak hezkuntza prestakuntza mota hori aukeratzea dela. 2018-2019 ikasturtean zenbateko 32%koa zen eta egun 38%ra iritsi dira arrakala 6% murriztuta. Helburu estrategiko horrez gain hezkuntza departamentuko arduradunek helburu hauek aipatu dituzte. Eskaintza produkzio sektorek eskatzen dituzten profesional kualifikatuen premietara egokitzea. Eskaintza lurraldearen barrena modu ekitatiboagoan banatzea hizkuntzak indartzeko apustu garrantzitsu egitea programa elebidunak ikasleen eta haien familien eskariari erantzutea. Eta lanbide heziketak duen balioa indartzen joatea erakargarriagoak, mauloagoak, diversifikatuagoak, kalitatezko ikasle guztiekiko hurbilagoak eta inklusiboak izan dadin. Erdi eta goi mailetarako izen emateko egunak telematikoki edo presentzialki apirilaren 29tik maiatzaren 10 izango dira eta onarpen osoko prozesua uztailan bukatuko da. Egon daitezken plaza hutsak berriz irailean esleituko dira. Behin betiko lehen zerrendaren matrikula uztailaren 4tik 11 bitartean egingo da. Kontuan izan behar da, datorren ikasturtean erdi mailan onartzeko prozesua batxilergoko onarpenari lotuta egongo dela. Sakana eseko enpresako langileek elkarretaratza egin dute gaur lakuntzako lantegiaren ondoan aurrekoan bertan hil zen lankidearen heriotza salatzeko. Sakana kooperatiba enpresako langilek elkartaratzea egin dute lakuntzako lantegiaren ondoan aurrekoan bertan hil zen lankidearen heriotza salatzeko. Bertan ondorengo komunikatua irakurri da. Lehenik eta behin doluminak azaldu nahi dizkiogu Igorren emaztea, alaba, guraso eta lagunei. Azken 7 urtetan lan istripuen ondorioz 4 hildako izan ditugu 300 langilera iristen ez den enpresa batean. Aski da. Hau onartezina da, itzulerari gabeko puntu batera iritsi gara. Konponbideak behar ditugu orain. Ez gaude prese zer gertatuko ez baliz bezala lanean hasteko, tamalez horrela izan da orain arte. Igorren heriotza ez da kasualitatea izan. Aste honetan antzekoak izan diren 2 lan istripu larri izan ditugu, bata bestearen atzetik. Honek agerian uzten hartutako neurriak ez direla nahikoak, prebentzio neurriak ez direla betetzen ari. Partxeak jartzea bukatu da. Jarrera aldaketa bat beharrezkoa da eta aldaketa sakon horrek enpresa honen egitura guztia ukitu behar du, zuzendaritzatik hasi eta enpresako azken kate begira arte. Horregatik enpresa komiteak gaurko aldaketaren hasiera izatea nahi dugu. Enpresari, Nafar gobernuari eta lan ikuskaritzari istripuan gertatutakoak lehen argitzea eta hauek berriro gerta ez daitezen beharreko neurriak hartzea exigitzen diegu. Enpresari indarrean dagoen prebentzio sistema aldatzea exigitzen diegu dagoenak funtzionatzen ez duelago. Langile batzordeak lan osasunarekiko konpromisoa berretsi nahi dugu enpresak behar duen aldaketa horretan gure ekarpen eginez. Bukatzeko, Igor Zubillaga lankidearen omenez eta aurretik lan istripuan hil diren Gurutz, Jose Miguel, Jerai eta Raul lankideen omenez minutu bateko isilunea gordeko dugu.
Lehendakariak iragarri duenez, Tuteratik lanbide heziketa industrialerako instalazio berriak izango ditu, tokiko erakundeekin egindako elkarrizketa konferentziaren bilera berri batean, gobernuak herriberaren etorkizunarekin duen konpromisoa azpimarratu du, nekazaritzako elikagaien sektorearen azpiegitura handien eta hezkuntzaren alde egindako apostua nabarmenduz. Maria Txigite Nafarroko lehendakaria gobernuaren eta toki entitateen arteko elkarrizketa konferentzia berriaren 3. bileraren buru izan da. Ekitaldi hori Tuteran eginda eta lehendakariak herri berriarekiko konpromiso agertu du. Bertan 2021 eta 2022an inguru horretan egin diren jarduera nagusiak errepasatu ditu. Bereziki Tuterako lanbide heziketa industrialeko instalazio berriga, nekazaritzako elikagaien sektorearen aldeko apustua eta azpiegitura handien aldeko apustua, hala nola, Nafarroko ubidea edo abiadura handiko trena. Haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako ikastetxeei zuzendutako eskola baratze ekologikoak programak izena emateko epea ireki du apirilaren 13 arte. Programa 2017-2018ko ikasturtean abiatu zenetik, 8 ikastetxek eta Mendillorri aurre eskolak hartu dute parte. 8 ikastetxek eta aurre eskola batek parte hartu dute 2017-2018ko ikasturtetik Iruñeko udalak abiatutako eskola baratze ekologikoak programan. Astelehenean martxoko 21 ireki da sare hori handitzeko epea. Iruñeko aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako ikastetxek eskaerak aurkezten aldituzte apirilaren 13 bitarte, Educación Ambiental abildua pamplona.es helbide elektronikoan. Program honen helburua da ingurumen hezkuntzako haziak landatzea norbanakoengan zein taldeen aldaketak eraginen dituztenak gizarte jasangarriago baten alde aurrera egiteko. Eskola baratzeak beste helburu batzuk bilatzen ditu, adibidez, askotariko ezagutzen ikasketa ikasgela eskaintzea. Ikasketa esanguratsua errastea, eskola baratzean izandako esperientzien eta bizipenen bitartez. Esperientziak eta balio etikoak, giza balioak, ingurumenekoak eta osasunekoak partekatzea. Eskolako patioak atseginako egitea eta naturalizatzea eta elikadura osasungarria eta hurbilekoa sustatzea. Agiriak aurkezteko gaian, Iruñako eskola baratze ekologikoak jarri behar da eta erantzi beharko dira izena emateko fitxa, proiektua eskola kontseiluan eta klaustroan onetsi dela erakusten duen egiaztagiriren kopia. Eta proiektua hezkuntza komunitate osoan barne hartzen duten eta ingurumen hezkuntzari lotutako proiektuetan aldez aurretik izandako esperientzikin eta lan proposamenarekin. COVID kasu arinak eta sintomarik gabekoak ez dira isolatu beharko astelehenetik aurrera. Osasun publikoaren batzordeak argi berdea eman dio astearte honetan datorren martxoaren 28tik aurrera COVIDak normalizatuko duen estrategia berriari. Osasun publikoaren batzordeak argi berdea eman dio. Datorren martxoaren 28tik aintzinera COVIDa normalizatuko duen estrategia berriari. Orduan, sintomarik ez duten personen isolamenduak ezabatuko dira eta orokorrean frogak egiteari utziko zaio. Hala erabaki dute azkenean Osasun Ministeritzako eta erkidegoetako osasun publikoko zuzendari nagusiak bilera batean. Bilera horretan ezarri dutenez, egun horretatik aintzinera froga diagnostikoak personengan 60 urtetik gorakoak, inmunodeprimituak eta haurdunak, izan eremu kalte berean sanitarioak eta soziosanitarioak eta kasu larrietan zentratuko dira eta hoietan oinarrituko da hemendik aintzinera zaintza. Jarraipen eta kontrol estrategi berria datorren astelehenean jarriko da indarrean, baldin eta laguntza zerbitzuen erabileraren adierazleak arrisku baxuan badaude, organ horretako iturriek agentziari jakinarazi diotenez. Maiatzaren 6an amaituko da zirkulazio zerga borondatez ordaintzeko aurtengo epea eta 10,4 milioi euro emango dizkio Iruñeko udalari. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko 2022ko zerga, zirkulazio zerga kobratzeak 10.427.817 euroko diru sarrerak ekarriko dizkio Iruñeko udalari. Maiatzaren 6an amaitzen da zerga hori borondatez ordaintzeko epea. Eta Iruñeko udala dagoeneko hasi da, hirian trafiko zuzendaritza nagusiaren erregistroan erroldatuta dauden 120.711 ibilgailuei
dagozkin ordainagiriak bidaltzen. 94.761 ordainagiri bidaltzen ari dira eta horietatik 67,7, hau da, 73.633 banku helbideratzearen bidez kobratzen dira. Maiatzaren 6an zorduндoko dira zenbatekoak zergadunen kontuetan. Helbideratutako ordainagiriek 8.162.867 euro eman dituzte guztira, hau da, biltzea aurreikusten den 10,4 Zirkulazio zerga urtarrilaren batean ibilgailuen titular gisa agertzen diren personei dagokie. Urtean zehar egiten diren helbide aldaketak edo ibilgailuaren titular aldaketak hurrengo urteko zergaren igorpenean aplikatuko dira. Kaparrosoko etxea prest dago 17 migratzaile eta errefuxiatu hartzeko. Azken 4 hilabeteetan egin diren egokitzapen lanak bisitatu ditu herritarren gaietarako batzordeak. Iruñeko udalaren herritarren aferen batzordeak bisitatu ditu Kaparrosoren txaleta migratzaileendako aldi baterako etxe bizitza gisa egokitzeko lanak. Azaroaren 24an hasi eta pasaden astean bukatu ziren higiezina zaharberritzeko lanak eta 169.205 euroko kostua izan dute. Denbora tarte horretan, 1909 urteko udal eraikin hori egun indarrean diren funtzionaltasun, segurtasun eta irisgarritasun betekizunetara egokitzeko lanak egin dira. Baita aurreikusitako erabilera berrietara egokitzekoak ere, izan ere, higiezina duela 20 urte zahar berritu zen azkeneko aldiz. Jarduketak egin dira higiezinaren fatxadan eta barrualdean. Fatxadetan, kanpoaldea garbitu eta margotu egin da, baita leihoetako kristalak aldatu eta arotzeriak guztiak zigilatu ere. Hal ere lan gehiena eraikinaren barrualdean egin da, non elektrizitatea, iturgintza, saneamendua eta klimatizazioa zahar berritu baitira. Naiz eta dagoen banaketa mantendu den energia eraginkortasuna hobetzea nabarmendu da bereziki. Alde batetik eraikinaren isolamendua hobetu da, isolamendua duen estradosatu berria eraginez. Bestaldetik gailu eraginkorragoak instalatu dira. Halaber, higiezinak duen igogailua pres jarri da. Irisgarritasun araudira guztiz egokitu alizateko. Zahar berritze lanen ondoren eraikinak beste 2 bainugela ditu lehen eta 2. solairuetan, dagoeneko daudenei batzen zaizkienak baita garbitegi gune bat ere. Behin lanak bukatuta Iruñeko udalaren xedea da hitzarmen bat sinatzea Nafarroko Gobernuko Migrazio Politiketako eta Justiziako Departamentuarekin. Hitzarmen horren bidez udalak Kaparrosoren txaleta eskainiko die aldi baterako etxe bizitza gisa. Estatuko babes sistematik kanpo geratzen diren familia unitate migratzalei. Nafarroako patxaranak 80ko hamarkadan elorri beltza etxekotzearen alde egin zutenen lana omendu du. Itziar Gomez kontseilariak 6 nekazari eta 2 nekazaritza teknikari saritu ditu elorri beltzaren loraketa festan. Nafarroko patxarana adierazpen geografikoak Intia sozietate publikoak sustatu eta kudeatutako Reino Gourmet markaren babespeko kalitate marketako batek Sesmako elorri beltzaren loraketa izeneko lehen jaia ospatu du. Ekitaldian parte hartu dute Itziar Gomez, Nafarroko Gobernuko Landagarapeneko eta Ingurumeneko kontseilariak, Adrian Zubia, Nafarroko patxaranako presidentea eta Maria Rosario Etxabarri Sesmako alkateak. Sari banaketan basoko endrinetatik abiatuta landaketak sortzeko ikerketa bultzatu zuten 6 nekazari eta 2 teknikari omendu dituzte. Endrinoaren loraldia Nafarroko bihotzera egindako bidaia da, eta udazkenean amaitzen da, endrinek heldutasuna lortu eta usain guztia garatzen dutenean. Ekitaldian Gomez kontseilariak Nafarroan endrinoa landu zuten lehen nekazarien lana goraipatu nahi izan du. Gaur 80ko hamarkadan ausartak izan ziren eta ordura arte basatia hazten ari zen endrina lantzearen aldeko apustua egin zuten nekazarien lan garrantzitsua omentzen da. Amaitu dira Kasedako Santzoilo Ernita berritzeko lanak. Rebeka Esnaola Kultura eta Kirol kontseilariak monumentua bisitatu du eta Jesus Esparza herriko alkateari giltzak eman dizkio simbolikoki. Ondare historikoaren zerbitzua Kasedako Santzoilo basa eliza zaharberritzeko lanen amaiera ezagutarazi du.
Giltzak emateko ekitaldi simboliko bat eginez, Rebeka Esnaola, Kultura eta Kirol Kontseilariak, Jesus Esparza alkateri eman dizkio giltzak. Ondare historikoak egindako lanean, abeartearen hormetan harlandulak zatikatzeko 3 dekorazio erras atzeman dira gutxienez, baita nabearen mensuletako batean kolorea ere, plano vertikal batetik irteten den eta gauzaren bati eusteko balio duen elementu arkitektonikoa, hego ekialdeko izkinan. Gainera gaur egun desagertuta dauden egitura arkitektonikoen presentzia markatzen duten horma dekorazioen mugak aurkitu dira. Aztarna piktorikoiek direla eta komeni da eskultura multzoak gainazalean garbitzea, polikromia hondarrak kaltetu gabe eta patina naturala errespetatuz. LED fokoen bidez argiztapena berritzeak aukera ematen du eskultura eszenak eta burualdeko pinturak hobeto hautemateko. Ondare historikoaren zerbitzuak ziurtatu duenez, orain eraikin zoragarri bat ikus daiteke ingurune natural batean, Errege Abelbide trabesaren ondoan eta horrek harrituko ditu zalantzarik gabe ura ikustera hurbiltzen diren bisitariak. Kasetako udalak kudeatuko ditu eraikinerako bizitak udal bulegoetan hitzordu eskatuta. Izaskun Igoak Zigako Gazteak irabazi du 5. poesia lehiaketa Donostia Kultura hotza bazkatzen lanarekin. Epaimahaiaren arabera hotza bazkatzen lanaren ardatza kontzientzia eta izatea dira, gorputzari uko egin gabe kezkak eta hausnarketak sakontzeko gaitasuna erakusten du, oreka mantenduz eta hunkigarritasunez. Poesialdiaren programazioan martxako 21 Donostia Kultura Poesia Lehiaketaren 5. edizioko sariak banatu dira, liburutegi nagusiko Mandasko Dukearen aretoan. Izaskun Igoa Jainberena Zigatarra saritu dute hotza bazkatzen lanagatik. 2020an idazle gazteak aipamen berezia lortu zuen Lurra Zolako gainean lanarekin Iruñeko udalak antolatutako egile berrientzako 30. sari banaketan. Epaimahaiaren arabera, hotza bazkatzen lanaren ardatzak kontzientzia eta izatea dira. Gorputzari uko egin gabe kezkak eta hausnarketak sakontzeko gaitasuna erakusten du, oreka mantenduz eta hunkigarritasunez. Zentzu poetiko eta egileak han eta hemen omenaldi gisa erabili dituen erreferentziak ere nabarmentzen dira. Saria eskudirutan 1.000 eurokoa da, gainera saritutako egileak Imanol Larrinaga margolariaren akuarela bat jaso du. Balea Xuria argitaletxeak lan irabazlea argitaratuko du eta azkenik poesia y pensamiento errezitaldian parte hartzera gonbidatuko dute. Donostia Kulturak eta Balea Zuria argitaletxeak antolatutako lehiaketaren helburua 35 urte bete ez dituzten gazteen artean euskarazko poesia sustatzea da. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.